Irakurle moduan hasieratik ezagutu izan dut Geuriaren proiektua. Uste dut 10 urte hauetan, edo ia 10 urte hauetan kriston lana egin dela, komunikabidearen bilakara oso handia izan dela. Beti proiektu interesgarria iruditu zait, bai forma zein eduki aldetik, eta gaiak lantzeko moduarekin guztiz bat egiten du. Niretzat Geurian egotea erantzunkizun handia da. Lehen esan dudan moduan, azkenean kalitatezko kazetaritzaren aldeko apustu garbia da. 3 aldagai aipatuko nituzke, alde batetik kalitatezko kazetaritzaren aldeko apustu sendoa dela, eta zentzu horretan badaki uztartzen tokikoa dena eta hurbilekoa dena, eta baita gizarte guztiari eragiten dizkioten arazoak eta tematikak be. Beste alde batetik eskualde mailako proiektu bat ere bada, eta hori ez da oso ohikoa Geuriben, eta uste dut azpimarragarria dela, eta bukatzeko euskaraz informatzeko eskubidea bermatzen duela. Arlo pertsonalean azpimarratuko nuke azken urtea komunikazioaren munduan lan egiten eman ditu dela, baina ez alde honetatik. Beraz, zentzu horretan, esperientzia aberasgarria izango dela ziur nago, eta asko ikasiko dela baita. Eta gero komunikabideari dagokionez, badago erronka nagusi bat edo oso agerikoa dena, eta da 10 urte beteko direla. Hori bada garrantzitsua, azkenean tokiko proiektuen iraupena Geuriben 3 urtekoa izan da, bataz beste. Beraz, nik uste dut hori badala langa garrantzitsu bat. Eta bestetik, helburua izan behar da proiektua ahalik eta gehien zabaltzea. Zentzu horretan kriston lana eginda orain arte, baina sareen bidez eta nik uste dut hor badagoela lan bat horretan sakontzeko.